Unon, Joseba, hemen txarrapatzen azue, hainoako baserrin, hauntzekin lanen da oentxe jaten emateko asmotan eginen. Oix. Terri. Hemen txe 80 bat hauntze dauzkeu. Eta, bueno, hemen lana ite duna izatea, hauntze zaindu, natura zaindu, eta horta zateatze duna gazta izatea. Eta, bueno, gaur erakutsiko izkizuet, hauntzen lana, jaten eman eta gero ite deun gazta probatuko dugu. Bueno, hauxe da nire eguneroko lana, aurrena goitzen hauntzek larreatea, eta gero atxalden berriz esartzeie pensu eta jateko, jezteko orduako. Eta, bueno, hauntzek larren eta ibiltzen dien bitarten, nik gazta itxete gaztan egin. Eta, bueno, gure onere filosofia gutxi gora bera izango litzateke, hauntzek ondo zaintzea, natura zaintzea, eta hortik produktuko, kalidadeko produktu bat ateatzea, gure lurretan bizitzean. Herri! Hauntzeok murziano granadina die, eta arraza honen ezaugarritasun nagusik izaten die, oso hauntze mantxo diela, oso eskua indakok, eta batez oso esne kalidade ona izateuela, proteina eta grasa asko izateu, eta dune gazta itxeko oso aproposak izaten die. Errapea ez du hauntze guztitan handina izaten, baina oso forma politia izateu eta jezteko eta oso aproposa izaten da. Bueno, ni 21. mendeko hartzaile naiz, eta ofizia aukeratu nun. Nire etxen, nire gurasoek horta dedikatu ez ziren arren, nire atxon amonak eta honta dedikatze ziren, eta berriz pixkat etxeko lan horta bueltatzeko asmotan. Eta hauntzek aukeratu nituen bizimodu bezala, hemen etzalako existitzen hauntze gaztaik Euskal Herrin, o Araba mailan behintzat, eta nik uste gazta berrik eta produktu desberdinek itea sektore guztintzako aberasgarri edala. Hementxe haude, Barbie, Marisa eta hau Moro. Beste baten bat igual zure izena jarriko Joseba. Niretzako hauntzek bizimodu bat die, egunero ordu gehien pasatzeituneten izakik hauek diet. Abeltzaintza niretzako dauketen garrantzitsuna da. Alde batetik sektorean lan itxeko lan behar horrek, eta gero beste alde batetik gure inguruk eta gure natura zaintzeko behar horrek. Pensu erdin da honen, hauntze denak egainen ibiltzeiet. Hauntze hauek jateuena izatea, kanpoko larrea, gero alpapa eta belarrondue, eta pensu bezala erabiltze deu, oloa eta hilarra bertako nekazariek ekoizitakoa. Guain erakutsiko izuet, hauntzek ekoizten duen esnetik ite den gazta, kata txiki bat ingo deu, gazta ezberdinetakoa, gazta berrie, gazta zarxegoa, eta tamaino ezberdinetako gaztak. Hemen kata ingo deu, Arabako lauta guztia ikusiz, bertako inguruko mendik, Aizkorri, Aratz, eta Naparroainoko mendik ikusteiela. Hauntz gaztan ezaugarri garrantzitsunak izateie, daukean esnen kalidadea. Bai protein aldetik, grasa aldetik, eta geho laktosa gutxi daukelako. Orduan, arazo digestibok eta dauzken jendentzako oso aproposa dana. Beti esan izan dua, hauntzen esnea dela, personan esnen antza gehien daukena. Hemen dauzkeu bi gazta mota, biek esne gordinekin indako gazta ondu die, baina bere ezberdintasune bauzkea. Gazta txiki hau, gazta honek 8 hilabete dauzke, eta aproposena izatea pizzatan, pastakin, raiatzeko, kremak itxeko eta holako elaborazio egiteko. Testura nahiko ondutakoa dauke, eta orduan aproposagoa da sukaldatzeko jateko baino. Beste alde batetik este gazta hau daukeu, gutxigo onduta da honat, bigunego dao, testura bigunegoa dauke, eta orduan aproposagoa da beha bakarri jateko. Bueno, hemen uste zaitxuet, Arabako lautadan, badakizue nun daun zelaitxoko hauntz gazta, eta hau zuegatik, honegin.